San Nikolas egune, galtze hartzeuen pixka bat, eta pixka bat oindela urte horietan, oindela 30 bat urtea pixka piztu gendun, eta lehen da bizi San Nikolas oindela 10 bat egun zosketatu egiten da ikastolan. Eta zosketan irtetzen zen San Nikolas hori 6 urteko izaten da urtero, eta hori oizpo txiki jazten da. Hemen badau aldare bat, oindela 30 bat urtekoa. Eta han San Nikolasen irudik azaltzen die, 2 edo 3 irudi azaltzen die. Eta berdin dago jantzita. Eta gero eliza ondoan bere potxoko zalditxikin gainen jarri, eta kalean zehar, guten da, lehen zaldi handian irtetzen zen, eta egun baten bastanteko eskapara egin zuen zaldia pixka bat astoratu zen, eta urte askotan egon da kenduta. Ointxe dela 22 urte arte, oinez ibiltzen zen. Eta oinea, zaldi handi ez, baina oin zaldi txikin ibiltzen da. Beak gurutze batekin aitaren egin ez izaten du San Nikolas, eta orduan hasten die kantatzen, euskarazko kanta bat, umeak. Lehen kantu erderaz izaten zen, eta ikastola sortu zanetik euskarara pasatzen kantue. Eta kantatu ondoren, balkoitatik goxokiak eta gauza botatzen dituzte. Lehen garaio baten, oin goxoki botatzioetan eta diru ere bai, lehen garaio baten dirurik etzan eta botatzen ziren garaiko frutuak. Intxaurrek, urrek, isperak, zagarrak, botatzen ziren. Oin hori pixka aldatu inda. San Nikolas beak jasotzen du, umeei botatzen dira, lehiote beak jasotzen du kukurutxo forma baten, erregalo asko jasotzen du. Lehen zan, seguran bertan aberatze etxe bazien, dozen erdi bat, orduan dozen erdi bat legutan aberatze etxetan izaten zen hori, kukurutxo, nire garaien ala izan. Baina oainea etxe askotan ematen da hori, kukurutxo hori bai. Hori gauza berez izaten da hor, batzu dirue eta goxoki berezik, goxoki espezialak eta hola izaten da oingoa. Urte honetan, 6 urte betetzen dionak izan dituk zosketan. Azteik ez, 7 eta 5 ez, 6koa bakarrik. 6koa neska eta mutil ez dira urte zema izan zen berri txiki edek eta baina beti 6 urtekoak zosketan egin. Gauza danetan eman da bezala, emakume partu hartu dezan, lehen aste santuen jazten ziren danak, Nazaren nota, penitente eta danak mutile jazten ziren, oain eska jazten dira. Aldaketa hori, bakizu, giroak ekarri du eta oain dela, ez da, 8 bat 10 urtetik, ia zosketan eskare sartu egin da. Ni 6 urtekin San Nikolas izan zen, 1940 batean, San Nikolas da, ondi gogoan dauket. Oin izaten goxoki San Nikolasentzako, baina orduan izaten zen eta oso gustora, oso unkigarri izaten da. Emozionatu egiten zaitu, beste jende eta oin ondio gehiago, zaitu oin erregalo gehiago, argazki gehiago, gauza gehiago, da gero zosketan oso emozionante izaten da. Zosketan umedana enoten die begira eta nituko nahi, salto baten nahitzen da, osea, politia da. Eguneko protagonista hori izaten da eta santu be.